Europako ganbera, ustez Europa berme demokratikoz josteko misioa duena, gero eta eskuinerago, baina, aizue, lehenago ere ezote zen zertxo bait eskuindarra, eta haratago joan da, hainbeste familia politiko ez dakigu non dagoen honezkero bakoitza, baina Palestinako auzi erdigunean jarrita ez ote dira gehienak nahiko eskuindarrak, tira, gabon eta ongi etorriak, kolpez kolpera, Europa zoragarri honetako biharamuneko kolpez kolpe honetara.